sozialekin egingo dugu jolas, bakoitzak bere ezaugarria du, ezaugarri bakoitza, sare sozialarekin lotu beharko. Vale, redes sozialekin. De acuerdo. Gu irunekin jolastuko dugu. Oazen eskak, denpora. Homeste sare sozial baldare. Hombre, vamos, yo Bai? Ez dakit, eske, claro, gu zer dakago hortikan. Facebooka ez dakago besterik. Facebooka. Gainontzeko guztiak, adios. Hortzadarra. Tinderra. Bai. Instagrama. Telegram. Alda. Bai. Bai? Gustaiz. Bufa. Ez esan como que Tinderra ez dakizule, Jode, eske gu daude gauza hauetan. Bueno. Atzea. A ver, guango, osea, ya, a ver. Instagram. Osondo. Bai! Lehengo Insta. Egia, lehengo logoan, Instagramekoan agartzen zen, una kamarita hortzadar batekin. 59 segundu. Hori zango da, telegrama. TikToka. Txinderra. Ez, txinderra. Ez dakit ideari, best, Twitterra. TikToka. TikTok. TikToka. Osondo. Joder, gero zer ezakizula. Gero, bai izan, ez dakit zer zera sozialak. Ez que ez dakit. Match. Lo que pasa que Matz Mendekotasuna. zer da. Tinderra. Esateagatik, Match, Tinder. Ze ondo dakiz? Tinder. Ezin du diniztu. Ui, Dios. Ze hainaz hemen ezeita hori berrin. Txupadako zuzta? Bai, hombre, dako Tinder, dakote bestie... Zenitu bestai, ez Gat sekretua. Fabe, boka. Facebooken ader badaon, Facebooken uste bada, hola, txet sekretua. Telegram. Cifrado. WhatsApp baino gehiago. Telegrama. Opa. 280. Twitter karaktereak igual. Bai. Facebook. Esango zautenik. Twitterra. Ala. Fat mendekotasuna. Bat mendekotasuna, ze kristo da. Facebooka. Vale! Atxu, ze ondo indun. Bai. Krak batzuk gea,